Gaurkoan egingo duguna da proiektuan eguraldia neurtzeko tresna desberdinak edo modu desberdinak ikusi. Orduan, alde batetik, hemen irakurtzen duzue, zeruaren egoera. Zeruaren egoera egon daiteke oskarbi, hodeitsu edo goibel. Oskarbi ikusten duzuen bezala hemen behan ez dago lainorik. Hodeitsu, laino asko daude eta hodei asko daude, baina eguzkia pizkatxo bat ikusi daiteke, eta goibel daia eguzkirik ez dagoenean, dena ilun dagoenean. Gero, haizearen norabidea izan daitekeela iparraldera, hegoaldera, ekialdera edo mendebaldera, baina kasu batzuetan jartzen dizue IM. Hau izango da ipar mendebalderantz jotzen duela. Gero, ondoren, haize honek nolako indarra izango duen. Leuna haizea oso barea izango dela, gogorra ja haizea indartsoa izango dela, eta azkenik ja ekaitza egiten duenean. Orduan, hemen ikusten dituzuen marratxoen arabera, marra bat badauka izango bat leuna, 2 marra badauka izango gogorra, baina aste 10 egun hauetan ez dago ekaitzi. Ondoren, temperatura, gradua jartzen ditu hemen zema gradu egin duen egun bakoitzean, eta ondoren, prezipitazioak zema mililitro egin duen egun bakoitzean. Hemen daukagu temperaturarekin lerro grafikoa eginda, gogoratzen duzu denengo proiektuan egin genuela, eta prezipitazioekin barra grafikoa. Orduan, hauek ikusita, beko galderak erantzun beharko dituzue. Beko galdera bukatzen dituzuenean, beste bideotxo baten azalpena dago, egin beharko duzu dago beste lantxo bat, aste guztian zehar, 2 grafiko sortu beharko dituzue, eta gero guri bidali. Animo galderekin.